hasi gara bideo interaktibo bat egiten, eta bueno, orain banago ja eginda, ariketa batzuekin, eta joango naiz gehiago gehitzen. Banago hemen, nire bideoa ariketan, eta orduan editatuko dut, editatu ezarpenak, eta jarretuko dut, hori, zeo zer gehiago gehitzen. Bueno, hemen gehitzen ari gara, atasa batzuk, edo ariketa batzuk, bideo interaktibo batean. Gehitzen ari garen atasa gero baitare solte gehitu aldira, bale? Gero jartzen dugunean H5P elementu bat edo, agertuko dira baitare arrastatu eta eskatu, aldetegiak eta horrelako ariketak, hemen egiten ari garenak. Eta solte baitare, bideoan egon gabe egin aldira, bale? Bideoarekin amaitzen dugunean ikusiko dugu baten bat, eta ikusiko dugu nola egiten den berdin. Venga, banago bideoarekin, eta orduan gehitu interakzioak, eta jarraituko dut gehitzen. Bale, kokatuko naiz, nahi dudan lekuan, erantzuteko. Eta hor bertan, venga, orain gehituko diot, drag and drop, bale? Drag and drop. Ezagutuko duzu bada ariketa da arrastatu eta eskatu, testu bat edo irudi bat beste baten gainean, bale? Venga, beti bezala aukeratuko dugu botoia ala posterra, nik kasu honetan aukeratuko dut posterra, gero ondo kontrolatzeko tamaina. Venga, jarriko diot izen bat, jarriko dut arrastatu eta eskatu. Venga, bueno, bai, denborarena, hori ezaztu, batzuetan agertzeko justu guk nahi dugun denbora, venga, jarriko diogu segundu bat, eta pausarazi bideoa, hobeto kontrolatzeko, bale? Venga, ariketa da, hori, askatzea irudi batean testuak edo beste irudi batzuk, orduan, lehenengo gauza izango da, gehitzea irudi hori. Sakatuko dugu gehitu, nik eben prest daukadia mapa bat, Euskal Herriko mapa bat, ariketa izango da, arrastatzea lurraldeak bere lekura. Venga, orduan aukeratuko dut, mapa hori. Hemen jarriko diot tamaina, bueno, frogatu alduzu eta ikusi zein den tamaina arika proposoena, jarriko diot adibidez 800 bide 600. Editatu aldugu irudia eta pizka bat moztu edo aldatu, baina bakarrik, moztu eta giratu, askorik ez du maten. Venga, eta eginda dagoenean, joango gara, zer eginean, bale? Eta hemen zer eginean, bale? Badaukagu, astiro joango naiz. Batez ere, nik arazo bat izan nuelako, eta hori, komentatzen dut, ikusteko, zube ikusteko, denok ditugula batzuetan arazoak eta konponbidea bilatu behar, eta, orain kontatuko dizuet, bale? Venga, hemen baditugu 3 botoi, lehenengoa da gehitu jare egiteko zona, hori da non utziko ditugu erortzen testuak eta irudiak, sakatuko dugu, jarriko diogu etiketa bat, etiketa hori normalean ez da ikusiko, nahi ez badugu, jarri badaukagu hemen erakusteko etiketa, baina normalean utziko dugu erakutsi gabe. Eta hemen markatu behar dugu gardentasuna, nahi badugu gardena izan lauki hori, agertzea bakarrik arrastatzen dugunean jarriko dugu 0. Normalean hobeto 0. Eta hemen badaukagu, zenbat objektu onartuko duen elementu horrek. Nahi badugu bakarrik bat onartzea, elementu bat onartzea, hori jarriko dugu, bakarrik elementu bat onartu. Venga, eginda dago, egingo diogu, eginda. Venga, hor daukagu ja laukia, moldatuko dugu tamaina, eta jarriko dugu, hori, behar den lekuan. Venga, egingo dugu beste bat, 3 egingo ditugu, kaso honetan izango da Gipuzkoa. Venga, berdin 0 gardentasuna, eta bakarrik bat. Venga, eginda. Jarriko dugu bere lekuan. Venga, eta orain egingo dugu Araba. Sakatuko dugu, etiketa izango da Araba, gardentasuna 0, eta bat bakarrik onartu. Venga, eginda. Jarriko dugu bere lekuan,
eta aurrera jarraitu. Benga, aurrera egingo genituzke zazpiak, guztiak, baina 3 hauekin egingo dugu ariketa. Orain jarriko ditugu testuak edo irudiak, bale? Zeintzuk mugituko ditugun. Nik egingo dut testuekin, baina egin alda baita ere irudi batekin. Usteko erortzen bere lekuan. Benga, jarriko dugu testua. Testua izango da, eta orain bai noski, hau ikusiko da. Testu hau bai ikusiko da, eta hori da arrastatu behar duena ikasleak. Eta hemen dago arazoa, bale? Nik ikusi nuen bideo bat, eta ikusi egin nuenak, hemen aukeratzen zuen bakarrik Bizkaia. Hori, hautatu jare giteko zonak, ezta? Zein zonaldetan utzi alda testu hori. Berak markatzen zuen bakarrik hau, eta orduan gero ariketa egiterakoan, zonalde hori markatzen zen besteak baino gehiago. Eta orduan horrek ematen zion ikasleari pista bat jakiteko zein da ezagoen ondo. Eta buelta pilo bat egin nuen, buelta pilo bat. Eta azkenean, hori, konturatu nintzen hemen, markatzen baditugu 3, bale? Suposatzen da, Bizkaia testua edo zeinetan utzi aldela, bale? Nez eta txarto egon. Eta orduan ez dira markatzen. Venga, hemen, utziko dugu, hau opakoa izango da, ondo ikusteko. Eta hemen jarri aldugu elementu sekuentzia kopuru infinitua. Momentu batean komeni alzaigu, elementu hori, Bizkaia elementua, testua, errepikatzea pilo bat aldiz, leku desberdin batzuetan utziko dugula. Kaso honetan, ez. Vale? Venga, egingo dugu eginda, eta venga, kokatuko dugu lekuren batean, hortik, gero, arrastatzeko. Venga, egingo ditugu, biak berdin, Gipuzkoa. Venga, hautatu dena, eta, jazta, eginda. Jarriko dugu baitare hortik, eta ajustatuko dugu tamaina, eta egingo dugu Araba. Venga, testua, hautatu dena, Araba, eta, bale, eginda. Kokatuko dugu baitare hemendik, bale. Venga, eta orain, bai, esan diogu non utzi aldiren elementuak, testuak, baina orain bueltatu behar gara laukietara, eta hemen esan, zein dagoen, ondo, behar bada, bale? Ordua sakatuko dugu Bizkaikoa, editatuko dugu, eta orain bai izango diogu elementu zuzenak. Zein da zuzena? Bizkaia. Bale, eginda. Besteekin egingo dugu berdin, sakatu, editatu, kaso honetan Gipuzkoa. Eta kaso honetan editatu Araba. Bale, eginda, ariketa eginda dago, eta orduan, hemen, batzuetan egin duguna ja. Nahi badugu, hori, puntuazioa kontrolatu edo feedbacka, joango gara gehitzen tarteak, hemen, bat ondo eginda badago, jarriko diogu bebada gutxi, hemen jarriko dugu bigarren tartea 76 arte, jarriko diogu nahiko, bi ondo baldin badauka, bi ondo izatea ez da posible, ez da? Baina, eta hemen jarriko diogu oso ondo. Vale? Nezita bakarrik aukera bat izan, edo bat ondo, edo 3 ondo, ez da? Bi ondo eta bat txarto ez da posible, baina, egingo ditugu 3 tarteak, bale? Bale, venga, esango diogu egina. Bale, hemen daukat akaz bat, arrastatu eta askatu, orduan egitatuko dut berriro, eta jarriko diot A. Bale, venga, eta orain, baita ere, tamaina, kontrolatu behar dugu, horrela agertzen bada, ez da ikusten bekoa eta barra ondoan, ez da? Orduan sakatuko dugu, kokatuko dugu, bada beste leku batean, eta egingo dugu handiagoa. Ikusteko ondo osoa, bale? Egia estatu botoia eta dana ondo ikusteko. Bale, badago eginda, jaitsiko gara, eta esango diogu gorde eta itzuli ikastarora. Venga, desaktibatuko dut edizioa ikusteko, eta orduan sakatuko dut nire bideoa.
play batzuetan aurrera joango naiz, ariketa hori ikusteko, eta daukago aukera entzuteko. Bale, hor agertu zaigu, bale, bitu laukiak ez dira ikusten, baina sakatzen dudanean batean, orduan bai agertzen dira. Eta lehen gertatzen zena zen, hori gainean jartzeerakoan, hemen erresaltatzen zen pizka bat laukia, agertzen zen ondo bat, eta guetan ez zen agertzen. Orduan argi zegoen, hau da ondo, bale? Orain ez da ezer agertzen inon. Venga, utziko dugu Bizkaia bere lekuan, Gipuzkoa bere lekuan, eta Araba bere lekuan. Esango diogu egiaztatu, bale. Eta hor dago, ondo, oso ondo, eta jarraitu, otoia sakatu, aurrera egiteko. Bale, venga, ariketa majua, polita, eta batzuetan erabilgarria dena, bale? Egin alda baitare ariketa hau, lehen komentatu duguna, ez bideo baten barruan, baizik eta ariketa solte bat bezala, edozein momentuetan, atasa bezala planteatzeko.